Aizue. Badakizu ez egertatzen den? Ba, hainbeste kantu egin eta gero, zitibiton eta biloba, pixko bat, nekatu egin garela. Eta nekatzen garenean badakizu ez egiten dugun? Siesta koskor bat, hori zebait. Oi. Zitibiton? Nea, eh? Bat bi eta hiru esatean. Bat, bi, eta hiru. Pincho, pincho. Mirrita txiribiton. Ona ezkara lo egitera etorri, baizik eta superbateko lagunekin egotera. Beraz, jeiki mirrita txiribiton. Mirrita txiribiton, jeiki! Aizue, gauza bat egingo dugu. Hemen asko garenez, danok elkarrekin deituko ditugu. Ea esnatzen diren. Ea, mirri eta txiribiton, nirekin batera. Ea, bat, bi, eta hiru! Ea, ozenago, bat, bi, eta hiru! Ez tira esnatzen? Ah, badakit zer egingo dudan. Hemen badut nik. Iratzargailu atomiko ultrasonikoa. Orain ikusiko duzu, eh? Bat, bi, eta hiru. Alarma! Txibiton! Alarma! Sua! Txibiton! Suintzaileak abizatu berri zau! Suintzaileak horreka, alarma! Suintzaileak abizatu berri zau! Txibiton, ez natu dira, behin behin! Suintzaileak ere azaldu dira! Beni, nondo osua! Mirri, nondo osua! Mirri, nondo osua! Mirri, mirri, zaino eta geldi! Geldi! Mirri, zua nondo! Geldi! Zua nondo! Mirri, txiribiton! Geldi! Geldi esan dizue, geldi! Baina burutik eginak alzaudete! Oh! Mirri eta txiribiton! Jakin aldaiteke mirri zergatik zuen jarrera hori? Txirri, balak izertatu ben. Zer? Ba, iruditu zeguk, hemen, txua zegoela alarma eta txua zegoela iruditu zeguta. Txua? Txua? Baldak izuen nun dagoen txua? Zuen kaskoetan duzue txua. Zuen kaskoetan, zuek zaretelako buru beroak. Eta zergatik hori, telebista gehiegi ikusten duzuelako mirri eta txiribiton. Zenbat eta zenbat aldiz ez dizuet nik esan ba, telebista ikusi behar da, bai, baina neurrian. Jakin behar da, pizten, baina jakin behar da itzaltzen. Badugu kantu polit bat, denok elkarrekin egingo duguna, hori erakusten duena, telebista pizten, telebista itzaltzen. Klikla telebista! Telebista, hoize bai! Klikla, klikla, piztu telebista, la, klikla, klik telebista itzaldi. Klikla, klik, nahi Espanya, bera gabe zibizi. Primerako laguna, goikarri astuna, divertigarriena, naskatzen gaituena. Amodioz kolore, tiro eta dolore, etxeko eta turista, xarazko telebista. Klikla, klikla, iztu telebista, klik, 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 telebista itzali. Klikla, klik, nahi Espanya, bera gabe zinbizi. Telea ikusteko, baina ez kontotzeko, egin ezazu aukera, ez ikusi sobera. Lagunekin ibili, maitxe marrira kurri, programa honak hautatu eta ez hipnotizatu. Klik,